Bueno, egunon, egungo erazten ja. Bueno, ongi etorria guztioi, eta eskerrik asko etorten zeatelako, esker bereziak laguntzen duten eta hemendikan dauden Lourdes Ausmendi hizkuntza politikarako sailburu ordea, Alfredo Etxeberria alkatea eta Zigor Etxeburua Diputazioko euskerako zuzendari nagusia. Sarreratxo txiki bat ingo dugu, Mertxe Mujika, AEK-ko koordinatzaile nagusia eta ni neu, Josan Egaña, bertako zuzendaria. Eta gero paso emango dugu agintariei. Eta jardunaldi honetan izango duguna da, helburu edo proposito bezala, euskera eta hizkuntzen kudeaketa erraminta erabilgarriak eta eraginkorra direlako enpresarentzat ospatzen dugu 7. jardunaldi hau. Esan jardunaldia AEK-ak eta IMH-ek elkarreindako lana dala, gaurko jardunaldia, eta naizta Mertxe eta biok egon, bai gogoratu, ez nuke utzi nahi gogoratu gabe Edurne Bilbao eta Mikel Urdangarin, ze beraiek, lan nagusia beraiek egin bai dute. Agintarien hasierako hitzez gain, 4 hitzaldi, 2 bai inguru, dakozuen programan dezuena izango da, elkarrizketa batek osatuko dute, egitaraua, enpresa, ikastetxe eta erakundentzat baliagarri izan daitezken zerbitzuak, baliabideak eta esperientziak aurkeztu direlarik. Labur bilduta, nazioarteko txeari begira honako gaia jorratuko dugu, bat India, ora FM eta dano baten ordezkari izango dugularik, Europako enpresa praktikak eleanitz onenen mapa Antoine Rollen eskutik, eta tendalia ikuspegitik ere bai, bertako eta kanpoko hizkuntzen kudeaketak nazioartera begira. Baita beste atal batetan Lanbide Heziketari dagokion hizkuntzak atean ikastetxetik enpresaren nola luzatu aztertuko dugu bai inguru batean, parte hartuko dutela Tolosa, Don Bosco eta ikaslanen ordezkariak. Xabier Erize bere aldetik management eta hizkuntza plangintza amaitzen diharduen lana plazaratuko du. Eta azkenik, Laiko Anajen Arbaiza eta Euskaliteko Galderla zuen, arteko elkarrizketa interesgarri bat baliatuko dugu, enpresa batek bikain nola baliatu dezakeen hizkuntza kudeaketa egokia lortzeko. Eta zein aholku eta jarraibide izan behar dituen kontuan bikain izateko. Espero dugu gustokoa izango dula guztiontzat, eta eskerrak, eta ni bukatzera Mertxeri hitza eman baino lehenago, eskerrak, IMH-en guazen planaren garapen laguntzen diguten, haize AEK aholkularitza eta erakundeak, Elgoibarko udalak, Diputazio Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta Eusko Jaurlaritza. Mertxe. Bueno. Egunon, lehenengo eta behin egunon, eta, Josanek esan duen bezala, arpegianik emango dut hemen zuen aurrean, baina gaurko egun aurrera taratzeko lana beste batzuk egin dute, eta nik eskerrak Edurneri eta haize nire lankideei eta bereziki Mikeli eta Naroari. Hori esan da, mintegiaren balorazioa guk uste dugu oparoa izan dela, aurreko edizioetan 105 hitzaldi entzuteko aukera izan dugu, eta bertaratu izan direnak izan garenok 820 entzule izan dira. Horretaz aparte, internetetik ere hainbatek eta hainbatek jarraitzen dute gaurko jarduna eta aurrekoetan ere. Gaurkoan, aretoa une honetan ez dago oso beteta, baina geroago beteko da. Izan ere, ingenieritzako ikasle batzuk ere parte hartuko dute gaurko ekitaldian, eta ziur nago beraien ikasprozesuan gaur entzungo dutena baliogarria izango dalako. Eta gero gainera uste do, balorazio ona dala, bertako ikasleak ere horrako mintegi batean parte hartzea. Urtez urte elkarren alboan egin dugu lan, horrela esan du Josanek, eta erakunde euskalgintza eta hainbat eragileen laguntzarekin 30-10 mintegia ohiko topagune bihurtu dugu denon artean.
Uste dut, urriko agendan ja dagoeneko badalatz data bat txertatuta daukaguna eta Elgoibarrera etortzeko itzordua ja denok apuntauta daukagu. Eta uste dugu gainera hori elkarlanean egindako lan badala eta horren emaitza hemen dago, beraz elkarlanen aldeko apostua berriro deintzegura aldetik berretzi egiten dugu. IMH eta AICAek Euskara Planaren esparrua gainditu eta ekimen anitz garatzea lortu izan dugu azken urteetan. Lehen esan dudan moduen, beti ere elkarlanean oinarrituta. Eta horren adierazlea, gaurko mintegia bera ere, lehen Josanek esan du zer entzungo dugun eta zer ikusiko dugun, beraz nik alderdi horretatik gehiago ez dut gehituko. Eskerrik asko guztioi, bai parte hartuko duzuenei, baita ere hitzaldiak emango dituzuena, eta etorri garenok beti etortzen gara zerbait ikasiko dugula eta zerbait ikusiko dugula esperoan, eta gaur ere horrela joango gara. Eskerrik asko, eta datorren urtera arte. Bueno, egunon, eta kanpotik etorri zaten hori, ongi etorri Elgoibarrera. Beste urte batez, ospatzen duen ekitaldi, ekimen, ekintza, jardunaldi ontara. 7 urte dia ja, baina, IMH-a, Makina Herramienta Institutua sortu zanetik garbi eduki dugu, eta sektoriak ere bai, Makina Herramientako sektoriak garbi eduki dugu, enpresetan hizkuntzan kudeaketak zenbateanako garrantzia daka. Sorreratik, IMH-en sorreratik gaur egunera asko aldatu da. Hau da, oindala 20 urte, oindala 25 urte, hizkuntza bat, atzerriko hizkuntza bat jakitziak, langileari ate asko irekitzi zizkion. Enpresak, baliabide gehiago sakan, merkatu batera heltzeko erraztasun gehiago. Gero, alde hortatik garrantzitsua zen, langileak nagusiki komertzialak eta teknikariak hizkuntza bat jakitze, atzerriko hizkuntza jakitzea inglesa nagusiki atzerrira joateko eta enpresiari arazo bat bideratzeko. Gaur egunean hau indartu da, gaur egunean hori ez da nahikoa. Gaur egunean enpresa batek bere barruan, Makina Herramientako enpresa baten nagusiki derrigortuta dago hizkuntza plan bat eukitzera. Eta ez bakarrik euskararekiko hizkuntzan plan bat, baizik merkatuarekiko hizkuntzan plan bat. Oindala 20 urte Makina Herramienta sektoriak behar bada 150 esaban esportatzen. Gaur egunean 180. Horrek esatean idabana da, gure bezerua eta segurazki hornitzaile nagusienak ere atzerrian daudela. Gero gure lotura atzerriak inda. Eta bezero bati, merkatu batea, bere hizkuntzan zuzentzia, horrek daka sekulako garrantzia, eta horrek ate asko irikitzen ditu. Hauteskundea pasa berri dira eta kanpaina norbait entzuten nion, erdean zatezaban, las palabras pueden convencer, pero los hechos arrasan. Hori da, hori egia da. Eta horren bitartez hori barneratu inbio usatikan esperientziak ere egiten dabana da, batak baloratziak gauzak zelakoa dian eta zer iman biazaion garrantzia eta zer dakan garrantzia eta zer ez dakan garrantzia, ez? Lehen esan dizuete moduan, 20 urte hauetan asko aldatu da hizkuntzen balioa ero garrantzia enpresetan. Oin derrigortuta gaude kudeatzera, hizkuntzak kudeatzera, eta derrigortuta gaude aldan eta langile gehienek hizkuntza bat jakitzera. Eta hor badakagu zer egina. Ezin dut ebaluaketa batin euskeraren erabilera ero jakintza inguruan enpresa baten. Baina esperientziak esaten dit hau gaindituta ero hau kudeatziakin batera beste hizkuntza batzuk ere kudeatu bia ditugula. Eta hortan apostu bat inbidu, zatikan apostu horrin bitartez lortuko una da gure industria eta gure zerbitzuak
pizkat indartzia, eta hori da ekonomiak gaur egun eskatzen da bana. Nik ez dakat besterik esateko, eskerrik asko gerturatu zaeten guztioi, zorionak IMH-eri, beste urte batez jardunaldi antolatzeatik, eta nik petzatzen eman hemen ikasle batzuk egongo ziala oingo izetik, nik uste dut garrantzitsua eurentzako hemengo konklusioak, ero hemen esaten dana eta eurak ere barneratu bia dute, zeratikan euren etorkizuna hizkuntzekin oso lotuta dago da. Gero eskerrik asko eta nahi zuen arte. Egunon, PowerPointa erabiliko dugu laguntzeko hitzaldia. Hitzaldia prestatzeko garaien pixkat aukera egin behar nuen egin behar danaren inguruan ideiak eman, ala egin degunaren inguruan azalpen batzuk ematia, eta pentsatu nuen bide hortatik egitea. Pixkate alkateak Alfredo azaldunaren aritik. Zuzen ere, iaz hemen izan ginen eta aurkeztu genuen gure legintzaldirako aldi honetarako asmoak aurkeztu genituen, eta horren pentsatuet ekartzia pixkat lehenengo urte honetan egin degunaren azalpen bat. Eta modu ulergarrian egitea. Ze hain zuzen ere, iruditzen zait oso ez ezaguna dela herritarren artean instituzio batean, euskararen alorrean egiten den lana, ez dela guztiz behar beste ezagutzen, ezta? Eta agian ezagulako hartzen tartia hori ondo edo jendeak ulertzeko moduan esplikatzeko. Ni saiatu ingo naiz hortan, eta orduan nolait azkar egiteko moduan hori kontatu nahi dizuet. Igual lehenengo diapositibakin hasiko naiz, ezta? Guk aldundian bi estrategia markatu genituen geure lana zehazte aldera. Bat izan zen, euskaraz harikoen aldundia lortzia, eta bigarrena aldundi eragilea izatea. Hasiko gara, niretzat behintzat gaur hemen azaldu nahi duana batez ere estrategia honi dagokiona da, ez? Euskaraz harikoen aldundia. Eta erabiliet pixkat koloren semaforoaren adiera ulertzeko pixka ze mailatan gauden iragarri edo geure buruai jarri genizkion erronken betetze mailan. Ni berde asko ikusten dut, gauza asko martxan jarri ditugula iruditzen zait, eta alde hortatik pozik gaude, ezta? Estrategia honen barruan hildoak, hain zuzen ere, lau hildo hauek izan ziren, batetik aldundiak bere buruai ezarri dion erronka nagusietakoa da zerbitzu guztiak euskaraz ematia legintzaldi honen amaierarako. Bigarrena, euskara laneko hizkuntza bihurtzeko urratsak nabarmen bizkortzia, egungo foro araudia betetzea eta hobekuntzak egitea araudian. Horretan, behintzat, hainbat neurri martxan jarri ditugu, eta lehenengo hildoan, hain zuzen zerbitzuak euskaraz emateko hortan, jakina hor bete-betian gure normalizazio plana sartzen da. Normalizazio plan horrek lehendik abian zegona eta aplikatzen ari dena, orain ikuskera hau integratu behar izan du, ez? Hain zuzen ere, erreparatu behar dio zerbitzuak euskaraz eman beharko direla, eta hori egunerokoan gure teknikariek departamentuekin egoterakoan ikuskera hori integratu inbarri izan dute, beren aukeraketak egiterakoan edo plana zehazterakoan departamentu hori sartu inbarri izan dute. Horrekin batera guk gabezi bat ikusi genuen, hain zuzen ere zan arduradun politikoak honetan txertatu inbartzirela, eta hori behar beste etzegola aurretik pentsatua, ez da? Hau esango ez, logikoa da, etzegoen orain arte behar beste eginda, eta oraintxe hasi gara
lan horretan. Departamentuak batzartu, bildu, eta beren arduradun politikoak ideia hauekin bat egin araztia izan da gure lana. Horrekin batera, kanpo ebaluazioa integratu nahi dugu geure lanian, jakina, eta lehendik abian zan, bikain ziurtagiria hor sartzen dugu, baina ebaluazio soziala ere abiatu nahi dugu. Hori egitekoen artean daukagu oraindik, ze iruditzen zaigu herritarrek eta gizarte eragileek gure lanaz duten ikuskera ere integratu inbar dugula. Hori diseinu fasean gaude oraintxe, baina ez dugu nahikoa urrats egin adierazteko hori horian edo zesanik ez berdean. Eta jakina, gure zerbitzu guztiak euskaraz eman behar baditugu 2015-erako langileak sartzerakoan aldundian ez dira asko sartuko, dakizuen moduan mintzatez, Madrilek ezarri ditun zorrostesunengatik, baina sartzen direnak, eta adibide bat da hain zuzen ere errenta kanpainako langileak, horiek euskaldunak izan beharko dute. Eta adibide hori azaldu nahi dut, ze errenta kanpainan, azkenian gure aldundia, bere bezeroak herritarrak dira, ezta? Eta haiei bere zerbitzu euskaraz emango diela ziurtatzeko, langile horiei bere hizkuntza eskakizuna ezarri diogu, 3. hizkuntza eskakizuna, hain zuzen ere lan horretarako beharrezkoa iruditu zaigu hala izatia. Baina hori ere, ez zegoen ikuskera hori orain arte, eta hori ez zegoen ziurtatuta, hemendikan aurrera hori hala izango da, ezta? Euskara laneko hizkuntza bihurtze aldera, hildo horretan, gauza desente egin ditugu, eta hor, beste gauzen artean dago, 5 zerbitzu aukeratu direla, plangintza intensiboak egiteko beraiekin, ezta? Hauek aukeratu dira, nolait beren egoera parekatu, horiek aukeratzerakoan, pentsatu dugu, euskaldunenak, euskaldun tasa handiena dutenak izatia, eta horien artean ditugunetatik 73 zerbitzu ditugu, 5 aukeratu ditugu, ezta? Esate aldera, adibidez, gizarte politikako departamentoan aldizkako laguntzen zerbitzua, ezta? Beste 4 badira, horiek aukeratu dira, aukera egokienak dituztelako. Hauekin egin behar dugu plangintza zehatz bat, horiek euskara laneko hizkuntza bihurtu dezaten. Eta ari gara esaten beren eguneroko lana. Eta ezpentsa hori aldundian oso ohikoa denik euskaraz lan egitea. Gurean jakina baiet, euskara zuzendaritzan, baina ez da ohikoa. Horrekin batera, eralan 3 egitasmoan abiatu gara, soziolinguistika klusterrarekin, hain zuzen ere, lanean euskaraz ari diren lider aktiboak sustatzeko. Hor, zerbitzu buruak eta idazkari tekniko batzuk integratu ditugu proiektu honetan, eta gero hurrengo puntuan aldatzen den honekin esplikatzen da ze importantzia daukan honek, ezta? Egituran ere aldaketa batzuk egin ditugu. Hau da, goi mailako hainbat postutan langile euskaldunak ezarri ditugu, eta hori klabea da, eta hori azkar ulertuko duzue, zen nahi dut. Arduradun politikoaren lankide zuzenak, funtzionario, goi mailako funtzionarionak, zerbitzu buruak, edo zerbitzu bateko atal buruak, euskaldunak ez badira lana euskaraz ezin da egin. Normalean, laneko bilera gaztelaniaz izango dira. Hor, aldaketa batzuk egin dira. Eta horregatik ere, eralan proiektuan, hainbat erakunderekin egiten ari garen egitasmoan ere, hoiek ere funtzionario edo langile mota hori ere integratu da proiektu horretan. Hau oso ekimen importantea, ze katebegi, funtsezko katebegiak dira euskaraz lan egitera iristeko. Bestela eten egiten da. Atal horietan bilerak, laneko bilerak, diputatua, zuzendaria, zerbitzu burua, atal burua elkartzen diranean, hor batek espadu gaitasun nahikoa bere lana euskaraz egiteko, gaztelaniara pasatzen gara. Ze esanik ez, haiek bere mendeko ekipoekin. Legelariekin ere ari gara kontaktuan, hain zuzen ere, ziurtatzeko egiten dugun guztia,
baduela lege babesa, ez da? Hau ez da txantxetako kontua, zen badakizue, berehala begia jartze zaizkigula egiten dugun, euskara arlorrian egiten dugun edozein urratxetan, baita justizia ministroak hitz egiten dula guk egindako gauzetaz, ez da? Beraz, horretan ere bazpare ari gara. Eta konkretuan aipatu nahi dizuet, udalekin batera egiten ari garen lan batean, aurreko astean aurkeztu genuen, hoien emaitzak aurkeztu genitun, Gipuzkoako udal, 20 udalekin ari gara lanian, eta haiekin ari garen proiektu batean ere oso importantea izan da legelarien oneritziak eta eukitzia, hain zuzen ere ziurtasun juridikoa emate aldera udalei eta bar. Eta gainerakoetan ari gara enpresa publikoetan eta instituzioek asko parte hartzen dugu hizkuntza irizpideak ezarri nahian. Horretan hasi gara eta demostratze aldera nola ari garen itzulpen euskara lanean integratzen Edurne, klikatu mesedez. Joera bat. Hain zuzen ere gure itzultzaileek egin duten lanaren adierazle bat. Normalean pentsatuko duzuen moduan, Aldundian gaztelaniatik euskarara itzultzen lan egin dute elebitasuna bermatze aldera, produzioa gaztelania zein, eta gero euskarara itzuli kanpora ateratze aldera. Nabaritzen ari da aldaketa urtebetian, euskaratik gaztelaniara itzuli diren esaldi kopuruan igoera nabarmena egin dugu, eta hori da adierazle txiki bat erakusteko nola aldaketa izaten ari da, ezta? Azkeneko bietan aipatu araudia betearaztearena, guk baloratu genuen bere garaian nahiko araudia bat zegoela eta egokia iruditu zitzaigula, eta horretan aritu gara, hain zuzen ere herritarrei adibidez gonbidatuz Aldundiarekin harremana euskeraz izatera, euskara hutsezko harremana izatea, eta hor datua izan da ia 50.000 gipuzkoarrek aukeratu dutela Aldundiarekin euskara hutsezko harremana izatea. Eta 650 enpresek ere auktu hori egin dutela Aldundiarekin harremana euskara hutsez izatea. Nire ustez oso datu importantea da, jakina 30.000 baldin badira Gipuzkoan, oraindik bado zer egina, ezta? Baina ez da erabaki txantxetakoa. Kontratazio politikan irizpideak sartu ditugu, ezaguna ingo zaizuez, nahiko bolo-bolo ibilida gai hori, lehendik baziren, egin duguna izan da aplikatu edo zorrotzago aplikatu, eta obra publikoetan izan den kasu baten berri eman dugu duela gutxi, baina adibidez foru administrazioko departamentuan kontratazio zentrala hitzen den egituran, hau da Gipuzkoako hainbat udalekin batera daukagun egitura bat, hainbat kontratu merkeago ateatzeko, hor ere irizpideak txertatzen hasi gara. Adibide bat ematearren badira besteatzu. Eta komentatze aldera, diru laguntza dekretuek badituzte ere hizkuntza irizpideak, eta esan nahi du, Aldundiaren diru laguntza jasotzen duen enpresak edo elkarteak, bere kanpo jardueran euskara erabili beharko dula, integratu beharko dula, diru laguntza hori eskuratu nahi badu. Hori ere lehendik bazan, baina orain segimendu zorrotzago egiten ari gatzaizki horri. Eta irudi korporatiboan ere lehentasuna eman diogu euskarari. Nahi bat Edurne? Euskara hutsezkoa da. Eta iruditzen zaigu, nahitaezkoa adieraztea Gipuzkoa lurralde euskalduna izanik lehentasuna eman behar zaiola euskarari. Danok ulertzen dugu zer dan hori, beraz ez dugu uste bere irudi korporatiboan beharrezkoa duenik agertzea gaztelaniazko adiera. Gero zehaztasunetara iristean, adibidez zuzendaritzen mailan erabiltzen dugu gaztelania, zehaztasun horiek ulertze aldera, baina Kataluniako gobernuaren bidetikan geuk ere iruditzen zaigu nahikoa ondo ulertzen dela zer den Gipuzkoako foru aldundia eta herritar guztiek ezagutzen dutela. Eta azkenik ja amaitzeko
hobekuntzak araudian hori hain zuzen ere lehenengo urtean baino bigarren urte aldera planteatzen ari gara hildo honi eustea, eta horregatik hor agertzen dira gorrizko gehiago. Bueno, hor hasi gara prebentziorako foro araua den izan daiteken horrekin, hau aurkeztu genizuen iaz, eta UEMarekin dagoeneko lehenengo bilera teknikoak egiten hasi gara. Oain, gainerakoetan patxalago ibili gara, hain zuzen ere, bigarren urteko lanetan pentsatzen genuelako egitea. Baina, hizkuntza irizpideak sozietate eta enpresa publikoetan txertatze aldera, hortan bai, lehenengo urrats txiki batzuk egin ditugu, eta adibidez, bidegi ezagunak, bere Euskara plana egiteko deialdia egin die enpresei, eta dagoeneko abiatu da horretan bere Euskara plana egiteko urratsetan. Eta gainerako bi ekintzak Euskarari lehentasuna ematea, araudira eramatea, edo Euskara plana edo ziurtagiria duten enpresak aukeratzea gure kontratazioetan, hori dekretua, gure Euskararen erabileraren dekretua berritzean integratuko dugu geure legerian. Hau zan azaldu nahi nuena, pixkat urteetean egin ditugun gauzak, herritarrei begira, zuei begira, hemen izan ginelako, eta zuek ere ikusteko zertan aritu garen. Pozik gaude, gauza asko martxan jarri ditugulako, baina, oraindik asko dugu egiteko jakina. Hemen utziko, eskerrik asko guztioi, eta izan da ezagut. Egunon guztioi, lehenik eta behin zorionak mintegi honen antolatzaileoi egindako lan bikainagatik eta eskerrik asko gonbiteagatik gaur behin gehiagotan hemen zuekin egoteko. 2011 urtean berritutako Eusko Jaurlaritza eta IMH-ren artean berritutako lankidetza hitzarmenak harremanak zehaztu zituen eta urtero ari dira modu egoki eta emankorrean gauzatzen. Enpresa munduko jendea zaudete hemen, teknikariak, ikasleak ere bai, orain ikusten dudanez, labur bederen gogora arazi nahi dizkizuet Eusko Jaurlaritzaren aldetik alor sozioekonomikoan zer nolako iniziatiba nagusiak dauden abian eta zegoeratan dauden. Dakizuen bezala, tresna nagusietako bat lanitz diru laguntza programa da. Urtero eta modu egonkorrean 170 bat enpresak baliatzen dutena diru laguntza hori bere lantokietan Euskara planak diseinatu eta garatzeko. Krisiaren hitza ez dakit zenbat aldiz aipatu dugun dagoeneko ekitaldi hau hasi dugunetik, tamalez behin gehiagotan aipatu beharrean enago, dakizuen bezala bizi dugun egoerak eraginda, gure guztion aurrekontuetan gorakadarik behintzat ez da, normalean mozketak izaten ditugu, gurean tamalez mozketak egin behar izan ditugu, baina hain zuzen diru laguntza deialdi hau, lanitz deialdi programa hau da, diru mozketari txikiena izan duena aurtengo aurrekontuetan adibidez 4,8 izan duelako. Lanitz deialdi honetan saiatu izan gara eta egin ditugu zenbait aldaketa egoera kontuan izan da. Aldaketa horietako bat izan da nolabait lan munduaren eta hezkuntza sistemaren artean zubi batzuk behintzat eraikina izan ditugu eta zubi horiek sendotzen jardun dugu urte hauetan. Esan behar da, horretan lan praktikak hartu ditugula kontuan, lan praktikak euskaraz egiteko aukera.
Horrela, lanitz deialdian, lan praktikak euskaraz egiteko aukerak ematen dituzten enpresei, puntuazio handiago bat ematen zaie deialdi horretan. Eta esan behar dut, benetan oso eraginkorra gertatzen ari dela, baldintza hori, izan ere, 96 enpresa direlako dagoeneko lanitz programaren barruan, euskarazko praktikak egiteko aukera eskaini dutenak. Bestetik, bezeroen hizkuntza eskubideak bermatzeko diseinatzen diren ekintza berezietan, alegia enpresen kanpoarekiko harremanetan ere, aldaketa bat dago eta da saritzea baremazioan kanpoko harreman horiei begira planetan euskara darabilten enpresei. Azkenik aipatu nahi nuke bikain ziurtagiria. Izan ere, bikain ziurtagiria lortzen zuten enpresek, orain arte, izaten zuten laguntza gehigarri bat. Horrezaz gain, izaten zuten laguntza gehigarri bat, bikain saria jasotzen zuten urte horretan. Horrezaz gain orain, bikain izateak isla du baita ere lanitz deialdiaren baremazioan. Beraz, sari bikoitza bikain lortzeagatik. Euskara planak garatzen ari diren enpresek beraz, motivazio eta pizgarri gehiago izan dezaten nahi dugu sistema berri honen bitartez. Eta bikaina aipatu dugula, badakizue, urriaren bukaera eta bikainen inguruko berriak izaten ditugula. Pozgarriak dira benetan aurtengo deialdiaren datuak. Izan ere, inoiz baino parte hartzaile gehiago izan ditugu, 28 guztira, batez bestekoa 20 inguruan geneukan orain arte. Industria eta zerbitzuen arloko erakundeak ditugu, baita Eusko Legebiltzarra bezalako funtsezko erakunde publiko bat ere aurtengo bikainen. Eta aurreratzen dizuet, aurtengo bikain sarien banaketa ekitaldia azaroaren 22an izango dugula Gasteizen, eta laster batean jasoko duzue bertara joateko gonbitea. Ebaluazioak eginak daude eta emaitzak ere aurki emango dizkizuegu ezagutzera. Euskara erabilera lan munduan egiaztatzeko sistemak elkarren ondoan jarri ditugu baita ere, lehenbiziko aldiz. Haien arteko antzekotasunak eta ezberdintasunak ikusi ahal izateko. Elkarlanerako aukerak ere aztertu eta eztabaidatu ditugu. Are zehaztu ere bai, oraingoz esperientzia pilotu bat abian jartzea zaila izango den arren denbora arazoengatik. Baina uste dugu etorkizunerako oinarri sendoa jarri dugula, aurrerantzean elkarri bizkarremanda ez jarduteko, baizik lankidetzan jarduteko. Eta amaitzeko berri pozgarri bat. Atzo ofizial egin zena Langune hizkuntzen industria prekluster bezala onartu du Jaurlaritzak ofizialki. Dakizuen bezala oso industria berria eta indartsua daukagu, Europan ez ezik munduan ere ja bere emaitzak lortzen ari dena, eta saiatzen aritu gara elkarrekin Langune eta hizkuntza politika industriak onar zezan, eta honek esan nahi du beraz 3 urte barruia kluster sendotu bat izango dugula, eta seguru nago gainera erabat arrakastatsua izango dela, eta egingo duen lana oso baliagarria izango dugula guztiok. Besterik ez, zinez eskertzen dizuet orain arteko zuen arreta eta berriro eskerrak gonbiteagatik. Niretzat plazer handia izan da zuen gaur hemen ikustea, eta seguru nago
zuen kezkak, ilusioak eta etorkizunerako nahiak ere gaur garatzeko aukera bikaina izango duzuela. Eta hemendik aurrera beste alor batean lanean arituko naizen arren, edo zein foro edo formatutan elkarlanean aritzeko nire prestutasuna adierazten dizuet guztioi. Ondo izan eta lan emankorrarekin jarrai dezazuela. Egunon.